Eta, elkarrizketarekin hasteko ikusi dugu ez, ziztaka proiektuak aurrera jarraitzen duela, eta oraintxe bertan, harreman bira burutzen egon zarete, konta ikusten, zertarako izan da harreman bira hau? Bai, harreman bira honek erantzun dio, guk hirugarren foroan, oraintxe laugarren egin baitugu, hirugarren forotik ateratako mandatuari ez, nolabait esatearren. Izan ere, Ziztakak dagoeneko 2 urteko ibilbidea egin du, ibilbide oparoa, pixkanaka gero eta gauza gehiago eta aberatsak lortu baititugu. Eta horren baitean, hirugarren foroan, bi gauza aurkeztu genituen nolabait, proposatu genituen, hobeki izan da. Batetik, lankidetzarako, proposamena, nolabait esatearren gure proiektua nebiltzen zituen ardatz eta ezaugarri nagusiak biltzen zituena batetik, eta gero bestetik gure proiektuei aurrera emateko, arestian esandako lankidetzarako proposamena. Proposamena nolabait zehatza bezain lausoa zen, alegia, guk mahai baten sorrera nahi genuen, mahai baten bueltan alderdi politiko guztiekin bildu nahi genuen gure proiektu hau nolabait ezur mamitzeko, esan izudan bezala guk bizkarrezurra badugu, gero proiektu hori nolabait ezur mamitu beharra dago, eta hori proposatu genuen, izan ere proiektu hau beti, esan dugun bezalaxe, Irundar guztientzako proiektua da, guztien mesederako, Irun hiriarentzako, ez euskaldunentzat, ez danontzako proiektua, eta horrexagatik iruditzen zaigu ezinbestekoa udalaren paper aktiboa. Gu proposamen horrekin joan ginen hirugarren foro hartara, jendeak berionez ikusi zuen, eta hori dela eta ekin genion alderdi politikoekin bira egitera. Eta hor, bi galdera oso zehatz aurkeztu genizkien, batetikan, ados zaudete proiektu horrekin, bat iten duzue proiektu dituen nolakotasunekin, eta bi, prest zaudete mahai honen bueltan lan egiteko elkarlanean, eta horrekin genion lehenbiziko birari. Lehenbiziko erronda egin genuen, alderdi guztiekin, PP-rekin izan ezik, haiek ez behitziguten erantzun. Eta horren ondotik, jaben guztiei aurkeztuta, bigarren ronda ekin genion, eta bigarren ronda honetan jaso genitu alderdi guztien iritziak, sentsazioak, nolakotasunei begirako zertzela batzuk eman zizkiguten, eta gero mailaren gainen ere, hainbat iritzi izan genituen. Primera, eta konta iguzue, laugarren foro hori izan duzuen, bertan balorazio moduko bat egin duzuen, konta iguzue, zein da balorazioa eta nolako harrera izan du laugarren foro honetan? Egin genuen foroa, eta egia esan, undiez, bainatek azaldutako guzti hori jendeari helarazi genion, hau da alderdi politiko bakoitzarekin egindako lanketaren ondorioak zeintzuk izan ziren, ez? Jendeari helarazi genion, eta hortikan, mindik aurrerako pausoak edo zehaztea zen gure ideia edo. Egia esan foroa oso goxoa izan zen, eta hasieratikan argi daukagu Ziztakako kideok naiz eta gutxi batzuk izan Ziztakaz herrian dagoen ekimen bat dela eta herriko jendearekin batera egin nahi dugula, herritarrekin batera. Eta hortaz, foro horretan jaso genituen hainbat ideia, iritzi, proposamen eta horiek bildu eta horrekin aurrera egitea da gure asmoa. Primera, eta 2022 urte honetan, bestetik, kulturkada burutzen ari zarete, lehen abertamera gelditu zen, baina adibidez, otsailean, ikusi dugu antzerki, arte plastikoak landu dituzue, baita museo ibiltzaria, nolako izan da lehen ekimen honen balorazioa? Otsailekoa egia esan oso polita izan zen, otsailaren 12an lortu genuen Irungo 5 artistek haien lanak jartzea Irungo 5 lokaletan, ez azkenean horrelako zerbait ez da, ez dakit errazala ez, baina ez da ohikoa behintzat. Eta, astebetez eduki genituen 5 artista hauen lanak Irunen zehar, eta otsailaren 12an esan bezala ibilbidea egin genuen ez, lokal batetik bestera, artista bakoitzak
azaldu zigun zertan zetzan bere lana, eta baita komertzio bakoitzak ere eskaini zigun zer eskaintzen zuen, komertzio euskaldunak eta euskaraz aritzen direnak. Hortaz, nolabaiteko lankidetza hori ere sortu dugu, eta saretzen ari gara, era beran, ziztaka sortu zenetik argi daukagu proiektu honek helburu oso argiak dituela, baina bidean saretzea ezinbestekoa dela. Vale, eta orain martxoan berriz, literatura da duzu, ezta? Bai, hori da. Martxoaren 12an ere, San Juan plazan egon ginen, eta egia esan, beste guztiz desberdin batekin, ez? Hasieran Lupe leku hona izan zen ipuin kontalaria, aurrentzako ipuina kontatu zuen, azkenean literatura ez, txikien gandik helduenetaraino heltzea nahi genuen. Ondoren Joseba Larratxo edo Josebinski komikigileak eta irrat eman zuen, eta amaitzeko itxaro Borda etorri zen, ez? Euskara, emakumea eta literatura ardatzituen hitzaldi batekin. Eta, oso, Otsailekoarekin alderatuz guztiz desberdina, baina era berean, irundarrok sortutako zerbait Irungo herriarentzat. Primera, eta hortaz gain ere literatur lehiaketa antolatu duzu, ezta? Bai, hori da. Lehenbiziko kontakizun lehiaketa martxan jarri dugu. Euskara hutsean Irunen dagoen lehenbiziko kontakizun lehiaketa, ambiziosoa bezain polita, egia esan. Irungo hainbat idazlerekin lanean sortu dugu, izan ere, ziztakak ideok denetik oraindik ez dakio, baina lehen aipatu da naritik, saretze hortan epaimaia eta arlotu ditugu, eta oinarriak badaude da, gure sare sozialetan badituzue, eta maiatzaren 12 arte parte hartzeko epea, orduan, mendikan, gonbidapena edo nori parte hartu duzan. Primera, oso ondo, eta hori ikusi dugunaren arabera, orain arte egindako jarduera guztietan, jada hirian dauden espazioak baliatu edo aprobetxatu dituzue, baina ziztaka proiektuak hori aldarrikatzen jarraitzen du, ez? Irunek behar duela bestelako espazio bat, ez? Bai, hori da, azken batean, guk argi dugu, kultura nolabait nora nahira, iritsi behar duela, nahi dukabida, baina Irun bezalako hiri batea kontuan edukita egoera soziolingistikoa besteak beste argi dago Irunek behar duela espazio bat euskara eta kultura ardatz izango dituna. Eta gure egunarako espaziorik ez dago. Eta pixkat itzuliko naiz hasierako puntura alderdiekiko indako biran hoi maigaineratu dute alderdi guztiek. Alderdi guztiek PP izan ezik, esan duen bezala haiekin ez beginen bildu, guztiek bat egin dute behar horrekin, ez? Eta, hor gustatuko litzaidak eranztea, lankidetzarako proposamenetik, baiezko atera dela, mai baten bueltan segurazki biltzeko aukera izango dugu, hor zuek proposamen oso garbia egin digu, udal gobernutik proposamena ageriko izan da, eta guk forora hori iraman genuen, nolaiteko proposamen hori, maik esan duen bezalaxe, ale batzuk lanean nahi bagara ere, ziztaka asko zabalagoa da, ziztaka Irungo nolabait euskal kultur ekosistema osoak baduka bida, eta haien oniritzi edo babesi gabe gu ez gara aurrera joango. Esan dugun bezalaxe, proiektu ez baita gure gauza, proiektu irundarrontzat da, eta batez ere Irunenez eragile garen euskaldun zein kultur sortzaile begira. Beraz, ezinbestekoa dugu espazio hori, euskararen itsasargia batzutan deitu dioguna, nolabait irakureren, mai bat sortzera goaz, udalarekin, elkarlanean, badakigu ez dela erresa izango, bidea ez dela laburra izango, baina, euskaraz esaten den bezala, arian zehetzen da burnia, eta bidea luzea batzutan trabaz edo malkartxo izanagatik ere, ematen dugun urras bakoitza aurrera izan dadila, ezta? Eta gu horretan sinetxita gaude, bide hau egingarria dela, eta denok elkarrekin itsasardi hori solairu pixkanaka
eraiko dugula azkeneko bombilla hori piztu arte, ezta? Eta gu hor nahiko konbentzituta gaude. Bideo honean, aireala benire. Hala behartu eta azaldu zuen moduan, ja Ziztakak 2 urteko proiektua garatu du, edo prozesu hori burutu du, imaginatzen dut nabarituko duzuela, ez? Proiektua jada irian nolabait errotuta dagoela eta jada ezagunagoa dela, ez? Bai, eda hasieran, askok igual hasieran izan gintuzten, hauek berriz ere zerbait egin nahian Irumen, ez? Enegarreneko saiakera, enegarreneko porrota. Burgoi hasiereko lehenbiziko bi forotan egon zian nolabait iritzi ezkorragoak edo ez horren baikorrak. Eta iritzi horiek, pertsona berbera jarraitzen badute ere foroan, iritzi hori ikusi dugu bilakaera bat, ez? Eta hor, eta esan barago da, egin den lan txukunagatik. Ziztakan, gaina lan taldetan antolatu gaude, kale ekimenak, harreman bira, komunikazioa, gero koordinazio gunea, gero foroa, eta nik uste dut hortan asmatzen nahi garela, eta jendea ere, nolabait, jendeak antzeman du, ez? Hemen badela lan iteko era berri bat, berritzaileagoa, gauzak fundamentuz, txukun, fin, haidienak, eta pixkatoain, usta hori pixkanaka jasotzen nahi behaz, eta Ziztakaia hainbat lekutan, Ziztaka, bale, Irungo eragile, nolabait, itzaren aitortza, zilegitasuna, irabazi dugu hori, gure lekutxo egiten ari gara, ez? Lehen aipatu dudan, euskal kultur ekosistema horretan batzutan, bi ekosistema dienak, gure helburua da ekosistema bat eta bakarra izatea, ez? Euskal kultur ekosistema hori nolabait jostea, baina arte pixkat bi direnez bat eta bakarra izan da. Noski, eta elkarrizketarekin amaitzeko Maile eta Oñat konta eguztu zeintzuk izango dira datozen hilabeteetan edo ikusiako ditugun ekintzak edo urratsak. Ados. Apirilaren 9an badakizue, edo ez, baina korrika badator eta korrika Irundik pasako da. 9tik 10 bitarteko gau horretan pasako da berez korrika. Eta, Ziztakako kideak ari gara korrika kulturalarekin batera lanean. Apirilaren 9irako egitarau polit bat ontzen, urte zailtxo batzuk behar amakizkigu eta, pixkat ospatu beharra ere pizten dugu. Eta, egun osoko egitarau bat prestatzen ari gara esan bezala, 9irako. Goizean poteo musikatu batekin hasiko gara, pixka bat, motorrak berotzeko, bazkari bat ere egingo dugu, azkenean, denak elkartzea eta mai baten bueltan ere izugarri politia delako. Arratsaldean, alde batetik aurrentzako, aurreta gaztentzako aurre jolasak izango ditugu, eta merendatzeko txokolata da. Eta bestalde, burrunba elektrotxarangarekin batera, Musku inguruan ibiliko gara. Eta eguna amaitzeko, Ziztakak bersolaritza dauka ardatz ekimen horretan, eta berso musikatuen ekitaldi bat proposatuko du, eta ondoren kontzertu oso polito bat egongo da, oraindik nahian esango ez dudana. Hori apirilaren 9irako, beraz, gorde data. Maiatzean kulturakada zikloa bukatuko dugu, maiatzaren 21ean antzerki batekin, plazatxoan egiteko asmoa duguna, eta ikasturtea bukatzeko, ekainaren 11ean ziurrenik, Ziztaka 2.0 eguna egingo dugu. Egun hau, ikasturtea bukatzeko eta indarrez bukatzeko egin nahi dugu, baina ez genuke aurreko ekitaldi guztiak bezala egin nahi, ez? Hau da, guk antolatu eta gainontzekoak etorri, haizik eta pixka bat denon artean antolatu nahi dugun gauza bat da, bakoitzak bere ideia, bere dena delakoekin, eta elkarlanean eta denon artean antolatu nahi dugun gauza bat da, orduan, hitzein dugu ekaina heldu bezala, baina hori da oraingo daukaguna. Eta harreman birari dagokionez, aurreko foroan, laugarren foroan, azken forontan, proposatutako mahai horren sorrerari pixkat bide emateko, udal alderdi guztiekin bilduko gara 3. Komentatzeko, mahai horren aldeko autua egin duela Ziztakak, eta pixkanaka, horri forma emango dira eta hasiko gara lanean hortan. Primeran, basanako guztiarekin galditzen gara eta zuen ekintza eta poso guztiak gertutik jarraituko ditugu aurrera. Beraz, mila esker bidei. Zuei. Mila esker.